Zuka, jan kontutan eta gomendiorik ematen diozu jendiari? Badakit ez da zure esparrua. Ez da, ematen dizkiet, bueno, guk egia da gure formazioetan, eta azkenen gehien bat aurdunen gaudenekin eta erditze ondorenean oso importantea dela janaria. Orduan gomendioren bat edo ematen deu, baino ez deu erakusten ze plater jan bardun, edo, bueno, aurdunaldian, bueno, nahiko, bueno, osasungarri jateko, baina erditze ondorenean, hor laktantziarako eta rekuperaziako, tejido konektiboa edo deitzeiguna rekuperatzeko, bai behar dela dieta hiperproteikoa. Egunean, 5 janaritatik 3 edo 4 proteina izan behar du. Asko da, Asko da. Gure normalen hori irukia horren beste aldiz ikusten duguna, proteina azkenean erdi inguruan gorantza dago gehiago. Aia izango zen geistea, ia behian jarri arte proteina. Asko. Baina, bueno, proteainak ez dut ezetan animali, kasu honetan animali animalina izan behar du. Gomendagarria. Baina berdin da arraia, arrai moduan. Gehien bat, aldan gehienetan aragitzuria eta arraia, eta arrai txikiak. Baina, bueno, behintzat animalina. Vegetala, bueno, esaten dute, gure irakasleak esaten dute, egin dute estudion bat, eta vegetalaren 5% bakarrik absorbitzen dula gorputzak, orduan behar du proteina asko. Ehun konektibo hori rekuperatzeko, horregatikan gehien bat, hor bai, insistitzen dula proteina animalia. Bai, bueno, Silvanakin uste du, inoiz Silvanakin izan dugu, umea izan ondorengo elikaduran, eta bera bai esaten zuen, proteina jan behar dela, eta animali, eta bera ez da normalian aragi, bueno, proteina gehi jaten duena, baina. Momentu horregatik emateitu aholku horiek, ze pixkat harritzekoa da zenbat proteina sartu behar duen, baina eske emakumeak momentu hortan proteina behar du. Noiz baita etorri zait, proteina animalia jateztunak, ez edo esken ere gibela gaixua, ez? Porque hainbeste proteinakin, baina momentu hortan behar du, eske hori behar da. Hemen, hoena da, hartzen baituzu, eta holan, asaltzen baizkiduzu, holan, nik uste hobeto lortuko duela. Lehenengo saion erabiltzen dugu, ordu eta erdiko saio izaten da, eta saio guztia izaten da, pelbiaren inguruan. Azkenen, nik ezakit jendea kostiente da, baina pelbia ezur mobil bada, mugikorra da. Eta erditzerako edo aurdunaldian, pelbi guk sortzen dugu relaxina hormona bat, bakarrik aurdunaldian, Orduan, hormona horrek iten duna da, gero eta mobilidade gehiago eukitzea lesiori gabe. Osea, esgintzerik ez eukitzeko azken finean. Zuk, hau, erditzean asko estiratzen badeu, hemen dauden ligamentuak, artikulazioa inguratzen dauden ligamentuak ingozian edo pixka bat distenditu deitzen diona, esgintze bat ingozan. Baina emakume... Txorkatian gertatzen da, gehiagin bihurritzen du, eta orduan lusatu iten dira, eta orduan... Oida, baina hemen ez da gertatzen relaxina horren gatikan. Hori bardu ni txorkatian, relaxina bardu ni txorkatietan. Hola da, bai. Eta orduan ez da binungo, lehenengo klasen ematen diogun seguridad, oida, ze askotan daukaten beldurra da bere pelbiakin ze gertatukoan. Eta, bueno, gero pelbiaren mugimentuak. Bai ematen diteu. Gero erakusten diegu ikutzen gea dena, Sakroa hemen normalen izaten da, aurdun dauden emakumeetan, punturik mingarrienak edo deitzei jola sakroiliak, hemen daukat, erakusten dugu bai nola masajeatu, mina agudua sortu gabe, porque hor zapaltzen baiozu, mina agudua sortzen dezu, ordo mobilizatu arda pixka bat sakroa. Bueno, guain hemen igual zaila, baina. Emateizkiegu olako aholkuak. Eta gero, lortu behar dana da, pelbia, alik eta libreen izatea. Azkenen... Eta ituzuen ariketak horra begira da, hau izateko, flan bat, ez posteo bat, ez zutabe bat. Azkenean, hortik, ume guztiak, hortik abitu behar da. Claro, eta orduan, bilatzen dituguna dia, pelbia alik eta asimetrikoen izatea, espazio hau alik eta handiago izateko. Berez, hiru momentutan eukiko du umeak topea edo inbardula burua giratu, orduan, 3 momentu horietan guk pelbia nola iriki behar deun erakusteieu. Orduan, adibidez, guk izkioiak izteko guk taloiak izten baditugu, gorako taloiak izten baditugu, hau, berai erakusteiet, izkioiak ikutzen gea, eta izkioiak
itxiten diataloiak izten ditugunen, eta gorako zuloa ikustezun bezala irikitzen da. Ordon, lehenengo fasean... Ordon, laguntzen hor sartzen. Hor sartzen, enkajamentua gertatzen. Horra iretze zaio enkajamiento, pasatzen danen lehenengo zuloa. Baina bigarren eta hirugarren zulo horretatik edo estutasun horretatik pasatzeko, ja, inbardeuna da izkioia kanpora, taloia kanpora. Ordon, erakusten diogu zein momentutan, hortako jakin behar deu, enkajatuta dagoen umea edo ez, enkajatuta ez baldin badau, gorako irikiko deu, behin enkajatu danean, beste biak irikiko ditugu. Ordon, guk fizikoki, eta hor bikotean papera ere garrantzitsua da, ze hau erditzean gertatzen da, erditzean kontrakziokin dago, ama. Eta ni itxaso, nik ordu daukat. Zuek erditzen zaudetenean, ni ekusitu dena 3 erditzetan, amak zaudete holan enkajonauta, hankak irekita, eta hor kieto. Epidurala bai, epidurala ez. Claro. Ni ez nahi zola egon. Egia da, anestesia erabiltzen baldin badeu, eta eskerrak anestesiari kasu batzutan, egia da, baina movimentu hori limitatzen da. Orduan, kasu horietan, lana iten dugu, guk erditzea aktiboa edo mugimentuan murgilutako erditzea erakusten da. Orduan, ordura arte, bai dago lan aktibo bat, baina hor ja zailtzen da. Hala ere, erakusten diogu bikoteak nola daukan jarraitzea pelbi hori mugitzen. Hau da, oia da, zu oen zaude, baina badaukazu alde batea. Gaur egun, ospitaletan eta emaginak eta keston lan hain dute, eta asko irekidean. Eta lehenko bueltatzen gara, lehenitezan. Movimentu libre hori, eta beraiek ere ospitalean uzten dizuten naizta anestesiatuta, baina etzan daun barrezu, alde batea jartzen zea, eta bikoteak lagunduko lioke, hankak irekitzen, eta bitartean pelbi hau moitzen ongo zan. Beti ere kontutan hartu behar deu, umea zein aldetan dagon. Umea dagon aldea, gorun jarri behar da, alde hori irikitzeko. Umea jetxiko edo eskubitik, edo ezkerretik. Claro, segun guain aurdunaldian, ze posizio hartu dun. Guandik ez, zure... izango da, 32. astetik aurra normalen hartu dun posizio hori mantenduko du. Eskubitik baldin badago, ordon guri, da, arrazonatzea, lehen garai baten erditzean nahi gabe ito zituzten gauzak. Porque askotan ikusi ditugu irudiak, emakume bat lehen garai batekoa, pelbia irekitzen, hola, edo bere laguntzailea, hola irekitzen. Eta eridana da, espazioa birekitzen, bea laguntzen izkioietik irekitzen. Ordon, baino guain iten diogu arrazonatu zergatik, eta bikotea zergatik moituko dion. Nola guain anestesia daun, lehen etze honori, ordu movimentu librea zeon guain anestesia erabiltzen badezu ere, nola jarraitu lanean. Bikotean papera garrantzitsua da. Eta seguro gure ikusentzuletako askok, jendea adin badaukatela, beraietako askok, esautu izan dutela hau, eta horrela erditzeana, eta kontu interesgarriak, eta bien bitartean, jongo gara hitz egiten, eta baita oso garrantzitsua den, erditzeta gero, dana bukatu da, umea txen daukagu, hor zaiena da, etxian jendia sartzea. Mesedez, lehenengo hilabetean bizitarik ez. Edo bakoitzak erabakitzeko, baina erabakitzen duna errespetatu. Errespetatu, hori da. Nik uste tinbardala, bakoitzak eskatzen badao jendea, nahi dula bisitak izan. Bisitak etortzen badia ere, amak, eserita, edo aldizan ezkeo, etzan da, lehenengo 15 egunetan erditzea, onena izan da ere. Eta opariak, mesedez, guretxea etortzen bazarete, erroparik eta olakorik ez fardelak, taia txikilla, pila bat erabiliko ditu, oiek erabiliko ditu, seguru, erropak agian ez izki gustatuko, fardelak ekarri mesedez. Jazta, hori puntualizatu. Hori da opari oso ona. Bai. Ni jendiari esaten dira, ze behar duzu, fardelak ekarri mesedez. Hori seguru ibiliko, ekarri olako goiaratxo batzuk, izena grabaduta eta esatezu. Eskerrik asko, eta, armario. Aurkitzen zea edo gehiagikin, azkenean ez dituzula. Zerbait praktikoa bintzat. Fardelak. Bai. Nik ebai esaten dut, erditze ondorengo valorazioa, saioak, amari ere... Hori oparitu alda. Oparitzea. Onbat, eta gaina beharrezkoa. Zehor, azkenean... Hori guk ez teulan ite, baino estriak gelditu baldin baia, badaude tratamentuak, badaude makinarekin tratamentuak rekuperatzeko, daude opari oso originalak, eta nik uste... Eta gehien bat praktikoak. Beharrezkoak. Oparia praktiko izan. Bai. Egon batek esaten ziten, oparitu behar ziela, bakuna bat. Bakuna ez dana sartzen zerbitzu publikoan, guain errekomendatzen dutena, pues oparitu behar ziola, beste aukera bada, baina behintzat behar dezun zerbait.
Bale, zuek ze funtzio, zuri oparitzen badiote norbaiteri itxaso ugarte mendiagana jutea erditu da ero, zer egingo du itxaso Bai. ba persona horrekin, ama horrekin? Bai, lehenengo balorazio bat iten deu, goi da saio bat kamilan, ni berarekin, lehenengo aztertzen deu haurdunaldia eta erditzen nola juntzan, bueno, galdera sorta badia. Bai. Gero bai ikusi behar da, kirolaria dan, zein dan bere eguneroko eta sanuera iristeko zein dan bere normaltasuna, ez da, osea, zein helburu dauzkan, Bai. eta horren arabera, eta, bueno, balorazio egin, organoak erorita ditun, ez ditun, zoru pelbikoan, zikatriza edo episiorik orbainaik egon dan, edo desgarra egon dan, bueno, ikusi behar dia zenbait mina dagon, ez dagon, eta horren arabera jartzen da rehabilitazio bat. Gehienak, zoru pelbikoaren tonua ahul izango dute. Orduan, gehiengoak ariketa hipopresiboak beharko dituzte. Oain modan dago eta asko entzuten da, baina egia da, oain arte zoru pelbikoa lantzeko bakarrik kegel ariketak edo guk ate bat itxinaiko bagenu bezala edo txisari eutxinaiko bane genio bezalako ariketak iten zian. Horiek dira kegel ariketak. Baina horrek zoru pelbikoaren portzentai txiki bat bakarrik indartzen du. Osea, da zoru pelbikoaren 120 da muskuloa, eta muskulu horren 120 bakarrik kontrakzioekin. Orduan, beste 180 ariketa hipopresiboekin errekuperatzen da. Horregatik dia horren garrantzitsuk, osea, bere eginkizuna daukate. Orduan, gehiengoak edo denok nik esango nuke inbarko lituzketela, ariketa hipopresioak eta gukoiek erakusten diteu. Eta gero horretaz aparte, lesio gehiago baldin badao, ja nerekin saio gehiago izan behar dia, elektroestimulazioa, edo bueno, beste elektroterapia aparatuekin ja behar dugu errehabilitazio konkretu bat. Gorputz hori bere baitara bueltatzeko. Hoi da. Garrantzitsuena, lehenengo da organoak bere tokira bueltatzea. Horregatikan, oso garrantzitsua da lehenengo aldan gehiena horizontalizazioa. Ez lehenengo gunetik oso ondo nago eta nire alabazarrena ikastolara eramangoet. Azkenen organoak berak ajetxi dia, eta horiek errekuperatu behar dia naturaltasunez eta normaltasunez. Eta gero, hori, 15 egunetik aurra jasten geha pixka, medikuko bisitak eta kafe bat hartzea ateratzea ukazu, baina gero ja pixkanak hasten geha vertikalizaziora, eta 8-10 asten edola, umeak 8-10 aste ditunen, da balorazio egiten deunen, porque ordu arte bakarrik bere normaltasunea bueltatuko da gorputza, edo guk normaltasuna deitzen diogun hortara, eta horren arabera, gero ja 8-10 asteekin, ja hasten geha baloratzen, eta bertze behar dan. Komunea juteko indarrez egin, gauza horiekin kontu zibili behar da, kontutan hartu horri ikusten ditugun bai maskuria edo bai ondestea, erorita egon daitezkela zoru pelbikoan gainean. Zoru pelbikoa azkenen da ikusten dezuen pareta hau. Bueno, erakutzi hemen. Bai, hau da, pareta hau, pareta muskularra, eta honek iten du zoru bezala, horregatik da zoru pelbikoa, pelbiaren barruan dagoen zorua. Orduan, hau, indartua baldin badago, forma dauka kupulan forma, ez da, dia bi kupula hola, indartuta egonezkeo. Askotan, ahul dagonez, erorita dago, eta forma da justo kuenko forma. Orduan, lortu behar deuna da kuenkori hola jartzea. Hola baldin badago, gainean dauden, edo normalean dauden maskuri umetoki eta ondestea eroriten dia. Zoruak iten du lako indarra. Hortako indartuta onbardu, ez da besterik. Eta hortako ariketa. Hortako dia, ariketa gimnasia abdominal hipopresiboa edo deitzen diogun ariketak.